Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Venga, pareja, nos vemos. Tendrás que ir a la de Charlie. Gaurkoan lakuntzara gerturatu gara, Ibai Ernaizekin hitz egitera lakuntzaren konpartsaren inguruan gehiago ezagutzera. Piskat zure burua aurkeztu alba duzu eta konpartsarekin daukazun zerikusia azaldu? Bai, ni Ibai Ernaiz nauzue, lakuntzako konpartsako arduraduna azkenengo urteetan, nire aurretik jende gehiago ondan, nik daramantzat lau edo bost bat urte ardurarekin, eta konpartsan daramatzat 17 urte momentu honetan. Eta noiz eta nola sortu zen lakuntzako konpartsa eta ze helbururekin sortu zen? Laguntza beti izatez izan du da niko herri auzolan zalea demagun, ez? Eta konpartsa hau ere auzolanean sortu zen. Bere garaien jende bat elkartu zen, konpartsaileko ideiakin, hasieran erraldoi pare bat inbartzien, eta 2003 urtean mustu genituen. Gero jarraitu ziren egiten buru handiak ere baditugu, 5 buru handi, bain zein, baina hasieran 5 diren, eta gero beste 2 erraldoi egin genituen. Eta hemen atzean ikus ditzakegu erraldoiak, ze pertsonaia dira erraldoi hauek? Nahiko pertsonai herrikoi eta normalak, ez? Hemen ditugu erremintaria, ez? Lehen garai batean herri guztietan erremintari bat egoten zen, nekazaria, dantzari bat, emakumeak kasu honetan, eta etxeko andre bat, eta etxeko andreak eskubendakana da talaburni bat, baina egin nahi dena ez da talo bat, baizik eta lakuntzan urtarrileko festetan jaten diren piperropilak. Eta zergatik aukeratu ziren pertsonai hauek? Beti bilatzen, hori, herriarekin zuzenean harremana zuten pertsonai batzuk, ez? Gainera, eredutzat, aurpegien eredutzat, herriko pertsonak, benetazko pertsonak aukeratu ziren. Eta, egileari dagokionez, nor izan zen erraldoietak ilikien egilea? Guk garai horretan kontratatu zen artisau bat, Josu Iradi, eta Josu etorri zen lanak bideratzera, gehien bat ere bultzatzaile handiena Jesus Andres Kale lakuntzarra izan duzen ere, eta bere egin inguruan, garai horretan, jende asko izan duzen. Egia esan, kontutan izan, herri hau 1300 biztanle dauzkala bain. Eta bere garaian ezakitze bilduko ziren 20 lagun erraldoi eta buru handiak iteko.
Eta ze material erabili izan ziren, zeintzuk izan ziren kostuak, azaldu pixka bat? Kostuak berez zenbakiak, begiratu barko nituzke paperetan, egia esan, ez naiz akordatzen. Materiala eta Josuren lana. Bai oso argi genuen garai horretan, egin dituela bai erraldoi eta bi buru handiak modu tradizionalean. Gaur egun erraldoi asko ikusten dira struktura aluminiozkoak edo arinagoak izan daitezen, ez? Gu nahiko sakandar buru gogorra garenez, nahi genuen erraldoi pixutsu eta sendoak, ez? Eta pixkat eredutzat hartu genituen ere Iruñako erraldoien estruktura demagun. Orduan, estruktura guzia egurrezkoa da, barneko eskeletoa egurrezkoa da, gero, bai burua eta bai eskuak dira, harri kartoia edo egiten den nahasketa hori, eta gero gorpuzkera aluminiozko fibraekin dina da. Aluminio ez barkatu beirazko fibraekin. Egin da, larruzko kojin bat buruarentzat. Beti izan dira horrela erraldoiak edo evoluzioa jaso izan? Bai, hasieratik horrela egin genituen eta horrela mantentzen ditugu. Eta egia esan, neko pixutsua dira, 58 eta 65 kilo tartean mugitzen dira. Baina, Iruñako erraldoiak ere pisu horietan ibiltzen dira. Bai, tamainan eta konstituzioa demagune hildo horretatik doaz, ez? Erraldoi tradizionalak demagun. Eta badakizue nork josi zituen jantziak? Bai, herriko jendea de bai. Materiala dena auzolanean egintzen, herriko jendea lagunduta. Josten zekiena arropak eintzitun, ez genekienak beste egin ere Josuren bideratzearekin egin genituen moldeak, gordeta ditugula gainera, eskaiolazko molde batzuk egin genituen, gero, bai eskuak, bai buruak, piezak egiteko, eta gero margotu, batez ere Jesus Andresek, nahiko artista, herriko artistatoko bat, eta margoakin eta ongi moldatzen dana, eta gaur egun berak oraindik mantentzen ditu batez ere margotuta dauden piezak, ez? Eta, pixka bat ekitaldietara zentratuz, zein doinu eta koreografia erabiltzen dituzue erraldoiak dantzatzeko? Hortan ere oso basikoak, ez dakite, oso tradizionalak, ez? Erabiltzen dugun musika, musika tradizionala, gehien bate beste konpartsetan ere erabiltzen diren balsak eta gero kalejirak, ez? Gu berez 3 bals ditugu, 3 koreografia desberdin emagun, ez? Bi hasieratik erakutsi zigutena eta 3. bat guk asmatuta. Zein da asmatutako hori? Da bals baten estruktura jarraituta, ez? Pausuak, baina guk asmatu genituen pixka bat mugimenduak edo, esan dezagun pixka bat aspertuta edo beti gauza bera egiteaz, okurritu zitzaigun gauza berri bat asmatzea. Eta, nola bagara jendea ere, dantza taldean ibili garenak, edo, demagun hortik atera zitzaigun pixka bat, ezakit, egia izan zen nahiko improvisatuta, ezen izan nola pentsatuta, baina ensaio batean hasi ginen, pausuak bideratzen, eta nahiko dantza politia atera zen. Eta herritarrek gustoko dute, dantza? Bai, egia esan, konpartsa bizi handia eman dio, batez ere, ume eta umeak dituzten gurasoen inguruan, ez? Baina egia esan, bai, tradizioa sortu da herrian.
badara magu ia 25 urte egin genituenetik. Eta, zein ospakizunetara joaten zarete zuek? Zein herritara? Karo, gu berez konpartsa txikia gara, eta herri txikia gara. Orduan guk ez dakagu presupuesto handirik, eta gero jende aldetik ere nahiko justu gabiltza esan dezagun, gu oraintxe dantzariak erraldoiak dantzatzeko 11 bat pertsona egongo gara. Eta, karo, kanpora joan izateko gutxienez erraldoi bakoitzeko 3 lagun egon barko gara, ez? Pixka bat nahiko astunak dira, eta orduan, behar dugu errelebo jarrai bat izatea. Karo, horrek murrizten zaitu, zati norbait faiatzen baldin badu, zaila izaten da. Eta egia esan, askotan propostu digute beste herri batzutara joatea edo Nafarrotik kanpo debei, baina beti edo gehienetan ezezkoa eman behar izaten dugu, zengatik ez bagara denok posiblez badugu joatea, zaila da kanpora joatea. Eta gero bestalde batetik debei, gure presupuestoa ere murriztua da. Eta hemen batez ere, zailena edo komplikatuena da erraldoien logistika, ez? Nola eraman, behar duzu kamioi bat, nahiko kamioi handia, horrek murrizten ditu aukerak debei, ez? Esan duzu orain gutxi zaretela, nola da entzaiatzea, ez? Ez zaila da ados jartzea entsaioak egiteko? Egia esan bai. Ensaio garaiak hasten garenean, ez denak ensaio bakar batean zaila izaten da, ez? Elkartzea, jartzen ditugun saioak eta aldugunak agertzen gara. Gutxienez 4 lagun baldin bagaude, behintzat ditugun balsak eta dantzak ensaiatzeko aina, bai. Gehien bat udaran ensaiatzen dugu, zengatik lakuntzako festakoaik baina abuztu bukaeran dizaten die, eta ardupen, baina baita ere abuztua oporren garaia, orduan jende asko oporretan joten da, eta komplikauta izaten da talde guztia batzen. Eta azaldu dezakezu baldin badago zaharberritze nabaririk zein den, erraldoien edo kilikien aldetik? Gure konpartsan edo orokorrean. Orokorrean, zaharberritzerik. Du adibidez, lehen esan dizudan bezala, gure konpartsa tradizionala da, ez? Egurrezko estruktura, harrikartoia, fibra, fibra ez da oso tradizionala, baina, azkenean erraldoi pisutsuak dira. Eta hori izaten da, konpartsetan gehien komplikatzen duena jendearen parte hartzea, ez ere.
jendeak beti, asko pisatzen dute. Orduan gaur egun asko ikusten dira aluminiozko estrukturakin eta ere material berriak sortzen dira eta badaude gomaz egindakoak edo lako material sintetikoekin, arinagoak, eta adibidez, guk ezagutzen ditugu beste konpartsa batzuk eta beraien erraldoiak gurearen erdiak pisatzen dute. Orduan nik uste batez ere alde horretatik etortzen dela, aurrerapen handiena. Eta, ja pixkat bukatzen joateko, zein izango da hurrengo ateraldia? Gu egia esan, gure ateraldiak lakuntzan bertan izaten dira, eta sortatzen denean inguruko herrietan. Gu udaletxearekin hitzordu edo akordio bat daukagu, lakuntzan urtean bitan dauzkagu festak, azkenengo astean, eta gero urtarrian urtarriaren horretan. Orduan, abuztuan gu hitzorduta dauzkagu 2 egun ateratzea, lakuntzako festak beti larunbatetik ostegunera izaten dira, eta guk beti hitzorduta daukagu larunbata eta astelena. Larunbata txupinazuen eguna, eta hasiera, eta astelena umeen eguna delako. Baina gero guk gure kabuz nahiko jende biltzen baldin bagara ere 3. egun bat ateratzen dugu. Normalean asteazkena izaten da horrela egun alternoak izateko. Eta gero buru handiak egun ateratzen dira. Uste duzu dela erraldoik maitatuena, umeen artean imaginatzen dut izango dela batez ere? Egia esan hori beraiei galdetu beharko genien ez, baina, nik akordatzen naiz erraldoiak mustu genituenean, gu lehendabizi egin ziren lehenengo erraldoiak izan ziren nekazaria eta etxeko andrea, ez? Eta gainera, eske nekazaria, esaten dizun lehen esan duen bezala, herriko pertsona baten aurpegia oso ongi fidelizatuta da. Osea, jendeak ikusi zuen, eta esan zuen, ostras, ez? Hor dago, Jose Rubio, eta horrek agian bere garaian sortu zuen olako girina edo olako, baina nik uste orokorrean umeek izango dute beraien gustokoena, ziurrenik, baina, lakuntza herri txikia da eta konpartsa bere osotasunean nahiko maitatua gara, edo nahiko maitatuak sentitzen gara. Bai, faltan botatzen dugu, gu baino gazteagoak direnak ere animatzea, ez? Guia konpartsan gauden pertsonak denak 40 eta 50 urte tartean ibiltzen gara, eta, behar duzu ere gero atzetik norbait bultzatzea, ez? Eta, ja bukatzeko hausnarketarik egin nahi baduzu edo mezuren bat bidali nahi baldin baduzu? Etor zaiteztela lakuntzako festetara, abuztuaren 27an hasten direla festak, eta ongi etorriak izango zaretela, bertan izango direla gure erraldoi eta buru handiak, eta bi bazuek. Bale, mila esker elkarrizketa egiteagatik. Zuei.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.